egunerokotasunean, osasun langileok maiz entzun dezakegu gaixoa esaten hil nahi duela. Egoera honen aurrean, ikerketa bat egitea erabaki genuen. Ikerketaren helburua gaixo hauek zergaitik hiltzea nahi zuten jakitea zen. Horretarako, 200 gaixo aurreratu elkarrizketatu genituen, eta ikusi genuen bostetik batek hiltzeko gogoa zeukala. Pixkat hiltzeko honetan sakontzen joan ginen, eta konturatu ginen ezegoela hiltzeko gogo berdinik. Hau da, hiltzeko gogo desberdinak zaudela. Baina bai ikusi genuena zen batzutan hiltzeko gogo hori modu puntual batean agertzen zela gaixo batzuetan, ba, agian min baten aurrean edo beste sintomaren baten aurrean, eta beste alde batetik ikusi genuen beste gaixo batzuetan hiltzeko gogo hau iraunkorragoa egunerokotasunean agertzen zen hiltzeko gogo bat zela. Bestalde, heriotza aurreratzeari buruz, ikusi genuena izan zen hiltzeko gogoa izateak ez duela zertan esan nahi heriotza aurreratu nahi duenik. Heriotza aurreratzeko ideia 100 gaixotik baten ikusi genuen. Hiltzeko gogoa zerk eragina izan den jakiteko, gaixoei galdetu genien. Eta gaixoek ziotena zen gehien bat sintomegatik zela hiltzeko gogo hau. Bestalde ere, aspektu psikologikoak aipatzen zituzten hiltzeko gogoa edukitzeko arrazoi bezala. Eta hirugarren bat ere agertu zen presentzia handiarekin, zela familiarentzako karga bat izateko beldurra. Hau guztia ikusita guk konturatu ginena zen nolabait hiltzeko horren espresioa azpian sufrimendu bat egotearen ondorioz sortzen den esperientzia bat dela. Horregatik, guk uste duguna da, osasun langile bezala, gaixoaren ondoan eseri behar garela, errespetuz eta beldurri gabe beraien sufrimentuei buruz hitz egiteko. Zeren eta soilik beraien sufrimentu hori ulertuaz, izango gara gai, hiltzeko gogo hori arintzeko eta bizitzako azkeneko fase honetan bereiek laguntzeko.